Eta A kategoriara pasatuko gara, ez? Ondo da. A kategorian bertxotan aipamen saria lur musika munduate aldaketa beharra. Eta Leirek banatuko ditu sariak kasu honetan. Lur musika? Zego etorri? Bueno, batxalo bero bat emango diogu. Eta lehenengo saria, ez du bera jasoko, bere aizpak baizik, Duna Urteaga Jauregi eta saria jasotzera Aiora. Zorionak. Bi aldiz. Aiora, ez diguzu Dunaren bertsoa bestuko ez? Ez, nahiko lan. Eta Olerkian aipamen saria Aner Barrero Suntzalu. Izengabea, txalo bero bat. Aner? Izengabea eta presentziari gabea kasu honetan, emango diogu. Eta bigarren aipamen saria Aiora Agirre Jartza. Logelan, txalo bero bat, Aiora. Entzungo aldugu zure olerkia, Aiora. Aiene. Txalo bat. Bigarren saria olerkian, kategorian, Amaia Sarasola Auzmendi, hautxetatik. Txalo bero bat Amaiari. Amaia, errezitatzek, bai? Osondo, zoragarri. Dena aldatzen da, etengabe, etenik gabeko munduan. Loiz betetako horbel zapalduan, ez dira antzematen, hanka sartu ondoren, bertatik ateratzeko ahaleginen zantzuak. Zain geratzen gara orduan, noiz dote den ozituko, ostoidor izatera iritsiko den kimua, noiz dote den bir sortuko hildakoa. Konturatu gabe desen egiten dugu egindakoa, berregin desegindakoa. Kamustu zorroztutakoa eta zorroztu kamustutakoa. Bizitzak aurrera darraiela sinisten dugunetan. Izoztuta geratzen gara bestetan. Izuaz hotz, estatiko, gure esku dagoena nola egin ez dakigula. Ahalmenak eskuetatik ies egin baligu bezala. Denbora arrizko bihurtzen da, etenik gabeko munduan ez zer aldatzen ez badugu. Hamaika kezka, milaka nahi, milioika helburu, eskuetetik labainka sentitzen ez baditugu. Arginak baikinan, arrizko moldea desegin, bizigabea den fosila zatitan hautsi, eta auskortasunez, minari aurre egiteko beldurri gabe, perfekzioaren zantzuak dituzten hauts partikula txikiekin, etorkizun hurbel baten hasiera trazatzea ez da hutsala. Horbel zapaldua astinduko du berriz haizeak. Ahaleginen zantzuak loratuko dira, behin zapaldua izan zen lurrean. Dena aldatzen baita, etengabe, etenik gabeko munduan. Wow! Eskerrik asko, ze politia dene askotan Leirek esan duen bezala gelditzea eta entzutea ez. Bai. Alaxe da. Lehenengo saria, olerkian, Aiora Jauregi Pagaldai, Tolesak. Zorionak, Aiora. Eta mikroa beharko duzu noski. Enborrari hazen zaizkio, geruzak urtero, izan zena babes dezan, izango denari aurre egin dakion. Zure azaleko tolesen artean duzu gorde iraganaren arrastua. Egur arrailduaren antzera, zure izurrek didat erakutsi denboraren joanik badela, eta eskuetatik doakigula,
malkarren malkoetan amiltzen den arte. Gaur gara aur, bihar hauts. Baina zuk, zer duzu gorde esku artean, urak iesi ezpadizu egiten. Besaulkian kulukatzen zara, esku artean ari eta zotzez, zauriak josiz. Oro pausatzen da zure eskuetan, ura, ari. Egunero, tantaz-tanta ureztatzen dituzu liliak. Tentuz, ustelduko diren beldurrez, hilkorrak baitira zinez. Baina ohartu naiz, basamortuan oasi batez izanagatik ere, azten direra liliak, zurrun bezain irmo, loratuz, area pikorren artean, azten dira liliak, zurrun eta irmo. Inork, inoiz inola, aurkibitzan, eta esan diezaien, tolesak tolestuz, zirrikituetatik jaiotzen direla benetako liliak. Wow. Ze polita. Eta zirrikituetatik ateratzen dira baitare artistak, Ederki, mila esker, mila esker. Prosara pasako gara, 3 aipamen sari. Ainhoa Goikoetxea Larrea, sofaren domeinua eta Agripinaren oihartzuna. Zoragarria. Halako izenburuarekin, ederra behar du benetan, zorionak. Aipamen saria prosan, June Imaz Arrondo, 7 eta 35 autobusa. Logura. Txalo bero bat. Ederki. Ze pesatzen da, 7 eta 35 autobusean? Ikuste dituzula, hainbat jende, bakoitzen bere bizimodu batekin, eta pentsatzen dezula, batek igual eukiko dela bizimodu bat, baina beste modu batean bizitzen dela. Polita. Eskerrik asko. Eta 3. aipamen saria, Julene Begiristain Irazustabarrena saieste zina zen. Txalo bero bat. Julene? Zeu etorri. Bueno, jasoko diogu. Eta orain bai, A kategorian 3. saria, Eider Rodriozola Saizar. Txalo bero bat. Zorionak, Eider? Nire baitan dagoen isiltasuna izena du. Berak egindako lanak, Eiderrek egindako lanak. Eskerrik asko. 2. saria, A kategorian, Adei Enparantza Agirre. Txalo bero bat, Adei. Koloreak ikasten ari naiz. Adei, ze koloretako ikusten duzu mundua? Igual pixkat ilune, ez? Egunaren arabera. Eta lehenengo saria prosan, A kategorian, hau ere Aiora jasoko du, Duna Urteaga Jauregi, bitan bada ezpada. Haze lana jarri dizkizun gaur, Dunak.